denpora aurrera doala eta eta beste batzuk ba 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 heldutasuna hartzen dutela, ezta? Eta bueno, beste momentu batzuetan ba podemos e, guztiz kontrako jarrerak izan ditu ba akordioaren aurrean, akordio desberdinen aurrean eta oraingo honetan ba bere akordiorako prestutasuna e, agertu izan du eta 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 aprobetxatu behar izan dugu. Guk beti izan dugu baina legealdiaren hasieratik guk ez ez gehiengo osorik eta e, negoziozerako eta el, elkarrizketarako e, bidea zabaltzen genuela guztiekin. Bere garaian alderri popularrak e, e, erantzun zuen e, e, eskaini horri eta oraingoan e, Podemosek erantzun dio. Nik uste dut, e, eta horrela esan genuen, Eusko Jarraitzak aurkeztu zuen aurrekontuen proiektua, proiektu hon bat zela, gure gizartearentzako eta gure e, ba, e, Gentearentzako zako eh, proiektu honbat zela,